Galdera gehiago baditugu, baina bota beharreko bat Andoni, aspaldi gabe Unai Iturriagak bertso konprometitu xamarra bota zizun. Gogora ezagun, bertso hura, Unai Iturriagak. Paparazziek bertsolariak arrapatzen dabez erraz, ta txapelduna arrapau dabe argazki batean gabaz, kotxe batean sartuta egoan Ainhoa Goikoetxeagaz. Arnaz ez duka ipurdi biztan, ta aire aire esanaz, ta aire aire esanaz. Asi ala, Sebastian, akordaudek? Ba, ez zailuk, azten. Eta? Bueno, bersoa teknikoki ona du. Ona. Ona du. Hortik aurrera ez diet, zer esango, nire abogatu etortzez bada.